Etaren terrorismoa bukatu da. Eta Euskadin, bake eta bizikidetzako etorkizunaren alde egiteko aukera dugu orain. Testu inguru honetan, atzera pauso nabarmena da operazio hau, erakusten ematen duelako barne ministeritza tematuta dagoela gizarteari sinistarazten ezer ez dela aldatu. Baina errealitateak aldatu egin du, hobera egin du, eta barne ministeritza etengabe iraganera itzuli nahian tematuta dabil. Aukera historikoa du Euskadik bake eta bizikidetza sendotzeko. Horregatik, jarrera positiboa eskatzen dugu. Ez da besterik, indarkeria amaitzeko borondate argiaren aurrean, elkarrizketa eta gizarteratze prozesu baten alde egitea baino. Hori, duela 30 urte alderdi politikoek Ajurianeoko hitzarmenaren baitan partekatu genuen espiritu demokratiko eta positiboa da. Operazio honi eman zaion orientazio mediatiko traketzak agerian utzi du arinkeriaz eta epe motzeko begiradaz ari dela Espainiako gobernua. Agerian geratu da ministerioaren lehen interesa, lehenbiziko interesa mediatikoa zela. Bizitzen ari garen uneak ordea eskubaz zabaltasun handiagoa eta harago begiratzea eskatzen du, beste jarrera bat eskatzen du. Zoritxarrez, ohituta gaude polizia operazio ikaragarri hauek ezerezean amaitzen direla ikusten. Honen guztiaren aurrean, Eusko Jaurlaritzak lanean jarraituko du. Euskadin, ilusio eta itxaropen garai berri hau finkatzeko. Gobernuak, bake eta bizikidetza planaren ekimenak abian jartzeko konpromisoa hartzen du behin da berriro ere, eta abian jarriko dituela agintzen du. Euskadin, bake eta bizikidetzarekin ez dago atzera egiterik.